Euskara gure nortasunaren ezaugarri nagusienetakoa da. Euskara jatorriekin lotu eta kokapen berezia ematen digu gero eta globalizatuago dagoen mundu honetan. Urrengo agintaldirako Eusko Alderdi Jeltzalearen Bilboko gizon emakumeok bi erronka zehaztu ditugu. Euskararen erabilera soziala indartzea eta euskararen erabilera sustatzea non udaletxe barruan. Gure hizkuntza lan egiteko izan behar da. Euskaraz atendituko dugu etorriko diren pertsonei. Eta horrexegatik denon artean euskaraz bultzatuko dugu. Bi helburu horietako hainbat ekimen eta jarduketa aurreikusi ditugu. Adibidez, Bilboko Euskararen batzordea, aholku batzordea parkatu indartzea. Euskara sustatzen duten tokiko eragilei babesa ematea. Euskararen aldeko ekimenetan modu aktiboan parte hartzea. Euskarazko kultur adierazpideak, antzerkia, musika, literatura sustatzea. Eta euskara saltokietan, ostalaritzan, kirolean, aisialdian eta bestelako esparruetan sustatzeko kanpainak bultzatzea.